Ariketa honetan, zatik algebraikoen simplifikazioa landuko dugu. Lehenengo ariketa honetan, atalean, daukagu 2x karratu, ken 6x, zati, lau x berritu, ken 2x. Bueno, deskomposatzeko hau, ditugu, bi polinomio, eta bietan bieke komuna ataratzeko moduan. Dago garen, 2x, bider, x keniro ataratzen dugu, goian, vale? Eta behian ere 2x aldatara. Eta geratzen da, 2x karratu, ken bat. Vale? Bueno, kasu honetan, 2x karratu ken bat, da bigarren mailako polinomio bat, deskomposatu aldana, baina, gogoratu behar dugu, kasu honetan, helburua da simplifikatzea zatiki. Horrek esan nahi dago. Goian agertzen diren biderkagaiak behian agertzen badira, simplifikatu aldira. Goian agertzen diren biderkagaiak behian ez badira agertzen, nahiz eta deskomposatu, ezin izango ziren simplifikatu. Vale? Beraz, kasu honetan, goiko polinomioan 2x bider x keniru agertzen denez, izendatzailean 2x karratuken bat polinomioan x keniru bidertzen espadago, zertarako deskomposatu. Ezin izango dugulako gero simplifikatu. Vale? Eta hori ez da gertatzen. 2x karratuken bat ez da lortzen x keniru bider zeo zer. Vale? Bueno, orduan, bia simplifikatzen dugu, xaz, eta orduan, geratzen da, x keniru, zati, 2x karratu, ken bat. Vale? 2x karratu ken bat, alda deskomposatu biderkadura berezien formulen bitartez, hori, sin más, como anexo, bai? Izango zen, 2x karraturen erroa, erro 2x, ken bat, bider, erro 2x, gehi bat. Xa erroren kanpon dago. Baina, bueno, hau ez du guztien erabilia. Vale? Bueno. Beren kasuan daukagu, zatiki batean, deskomposaketa eginda. X keniru berbi, bider x gehiru, zati, x keniru, bider x karratu, bider x gehibi. Hemen, egin behar da bakarrik bardina direnak, kentzen. Beko x keniru, x karratua, berbiaz, xa, berbiko xaz, eta orduan, geratzen da, x keniru, bider x gehiru, zati, x bider x gehibi. Batzuk gara dugu duzue, hemen alditugu bidertu goian eta pian agertzen diren biderkak eta kaldira egin? Bai, zertarako. Ez da derrigorrezkoa, ez da zetan egin behar. Izten baditu zuen, holanik ondo. Bueno, zeren kasuan, ditugu hirugarren mailako bi polinomio zatitzen. Lehenengoan, hirugarren mailako polinomio horretan ez dago bidergi komunik, baina izendatzen agertzen den horretan, bai, dago bidergi komun bat. X karratu. Orduan zaitzen dugu, azten gara errezen danarekin. X karratu, bidergi komunatara eta X gehiru. Eta zer orain helburua simplifikatzea dan, karo, goiko polinomioa Ruffini aplikatzerakoan, joko dugu ez bakarrik hiruaren zatitzaile guztiekin egitea aproba ber zeinekin aldan deskomposatu, baizik eta guk nahi dugu agertzea goian x gehi hiru simplifikatu ala izateko. Orduan, Ruffini egiterakoan, aproba ingo dugu x gehi hiru sortuko zuen zenbakia, ez da, minus hiruaz. Vale? Holan, agertzen bada, simplifikatu ala izango du. Bata bajatu, minus hiru bider bat minus hiru gehi hiru 0, 0 bider minus hiru 0, 0 gehi bat, hiru bider minus hiru bider bat minus hiru gehi hiru 0. Orduan, zatiketa zehatza urten da. Daukagu hemen, x gehi hiruaz zatitu dugula, eta lortu dugula x karratu gehi 0x gehi bat. Zatitu da.
Orduan, goian, geratzen da. X gehi iru, bider X karratu gehi bat. Gogoratu, X karratu gehi bat, ezin da inoiz deskomposatu. X karratu gehi zeo zer ez da deskomposatzen. X karratu gehi, X karratu ken beti alda deskomposatu. Orain, X gehi iru eta X gehi iru zagartzen dira eta geratzen da. Soluzio moduan, X karratu gehi bat, zati X karratu. Kontuz, X karratu hau eta beste hau ezin dira simplifikatu. Vale? Holan geratzen da. Bai? Bueno. Eta orain ingo dugu D. D X berriru ken bost X karratu gehi 6X zati X berriru ken X karratu ken 14X gehi 24. Kasu honetan ditugu hirugarren mailako bi polinomio zatitzen. Zenbakitzailean goian agertzen dana daukagu bidekai komun bat, X. X bider X karratu ken 5X gehi 6. Eta bigarren mailako polinomio hori jarraitu behar dugu deskomposatzen. Izendatzailean agertzen dana baino arinago. Ze holan, goian agertuko diren biderkagaiak, Ruffini aplikatzerakoan beko deskomposaketan, joko dugu topatzera goian agertu direnak. Orduan, hemen, barren ipinikot eta aparte ingo dugu, X karratu, ken bost X gehi 6, berdin 0 ekuazioa batzi. X berdin. Minus B, bost, plus minus, erro, minus bost berbi, ken lau bider bat 6, zati bi bider bat. Erro barruan geratu dana, da, 25 ken 24. 25 ken 24. Oda bat. Zati bi. Oda, bost plus minus bat zati bi, eta dira. Iru, bost gehi bat 6 zati bi. Iru, eta bost ken bat lau zati bi, bi. Bueno, bi horiekin deskomposatuko dugu zenbakitzailea goian dagoena. X-a aurretik ondana, eta orain, X karraturen koefizientea bat denez, ez du ipintzen ezer, egongo bazan ipiniko genuke zer, bider X ken soluzio bat, X ken iru, eta bider X ken bestea, X ken bi. Vale. Bueno, orain, beko polinomioan, Ruffini aplikatzerakoan, kalkulatzeko zerea esatitu aldan, zeingo dugu? Joko dugu topatzera, ea posible dan agertzea edo X ken iru edo X ken bi. Zegin dugu, iru adibidez. Bajatu bata, bider iru iru, ken bat bi, bider iru 6, ken 14 minus 8, minus 24, 0. Zehatzen bat. Beraz, hemen idatziko dugu lehenengo deskomposaketa posible hau, da, X ken iru bider. Hemen daukaguna da, X karratu gehi bi X ken 8, eta horren jarraituko deskomposatzen hau. Bi aukera ditu. Eta hau berezia da, ze helburua simplifikatzea da. Bueno, nahi dugunez konprobatu ea X ken bi ere berton dagoen edo ez, Ruffiniaz aldugu jarraitu. Naiz da bigarren mailako izan, hemen baimena egongo zen Ruffiniaz egiteko. Orduan, bi aplikatzen badu, geratzen da bat, bi bajatu, lau, 8, 0. Eta, izango genuke ja, deskomposatuta X ken bi bider X gehi lau. Vale? Dena den, ez niltzeko zeuen astatzen, eta, noiz aldot egin Ruffinia ez da noiz ez bigarren mailako bat, bueno, egiten baduzu beti ekuazioaren bitartez, ez da egongo arazorik. Orduan, idazten dugu ekuazioa, ebazten dugu, minus bi, plus minus erro, ken lau bider bat, bider minus 8, zati bi bider bat. Minus bi, plus minus, erro, lau gehi 32, zati bi. Zanoten hau,
x dala minus bi plus minus lau gehi hogeita hamabi, hogeita hamasei, erroa 6, zati bi, hau da. Minus bi gehi 6 lau zati bi, eta minus bi ken 6 minus 8 zati bi minus lau. Soluzio biak bi eta minus lau. Orduan, deskonposaketa izango da. Aurreko x gehi iru, x ken iru, bai? Hemen egon duena. Eta horien, x karratu gehi bi x ken sortzi geratzen da x ken soluzio bat, bider x ken bestea. Minus lau denez, gehi lau. Orain, hemen, simplifikatzen ditugu bardina direnak, eta geratuko da x zati x gehi lau.